Let's do this. Entertainers are not here to help you. They are here to control you. Never listen to them. Never give them what they want. And most importantly, never make some fucking noise. Barrea da zoriontasunaren isla zuzenetarikoa. Ziur asko ez naiz bakarra izango, bai ez da pena hau dudetan jartzen duena. Pozik egonda ez dut zertan barre egin beharrik, eta baita naiz eta barrezka egon triste egon naiteke. Barrea ematearekin batera, benetako zorionaren bidea erakusten du ere Bob Burhamek. Labur azalduta, gure buruarekiko ideia romantikoetatik ikuspuntu introspektibo eta realismoarekin hurbilagoa den begiradara gonbidatzen gaitu. Azteko, Burhamek fama hartu zuen YouTubeen igotako abestiekin. Hortikan, 3 show, pelikula bat eta nik zerdakit, Katy Perryrekin mintzatu da. Thank you, Mrs. Perry. Hey, Bo, you want to sing a song with us? Okay. Great. I don't know the words, though. That's all right. You'll figure it out. All right. Woo! Hey, Bo, guess what? What? You're a faggot. Bere performanceetan monologoa, txerkia eta zuzeneko besteak egiten ditu. Eta bere marka pertsonala da argia eta soinuekin jolastea. So I was interrupted the other day while I'm Hey, mother. Bo, you want to sing another song together? I really don't. Too bad. God damn it. Hey, Bo, guess what? I'm a faggot. Correct. That's funny. Burhamek eszenatoki baten gainean komunikatzeko tresnak muturreraino eramaten ditu, gehienetan oso kreatiboa izanez. Is this funny to you people? Turn it off. Turn the track off. Why was it not a record player? Jorratzen dituen gaiak orokorrean entretenimenduaren industria eta sare sozialak dira, berak ondo zautzen dituen esparruak. Artea hil dela eta sare sozialek gazteria irensten ari direla defendatzen du. Gaur egungo artista gehienek idoloak izan nahi direla, eta ez benetako helburu artistikora ailegatu nahi direla dio. Artistak hainbeste mirestearen kontra dago Burhamek, jendea eta batez ere gazteriaren fanatismoaren kontra dago. Benetako zoriontasuna ezin da bestengatik etorri, baizik eta bakoitza beraren errotik. Burhamek zabaltzen duen azken mezua introspekzioarena da. Bere showetan askotan korteinatik tira egiten du eta ikusleari errealitatea erakusten saiatzen da. Mesedez, gure barruan begiratzea eta gure buruetan inbertitzea, ez bestelako izarretan. Bere aldetik, barre gutxi batzuk eginarazten saiatuko da, baina bakoitzaren zoriona bere esku dago.